Eta amaitzeko, benetako istorioa entzungo dugu. Une hartan beldurra sentitu nuen. Eta aurreko egunean entzundako alemanaren istorioaz gogoratu nintzen. Inguruko herri baterantz autobusez zihoala, gazte jator batzuek mango zukua eskaini zioten. Berak onartu, zukua edan, eta lo seko geratu zen berehala. Handik ordu batzuetara esnatu zen, bide bazterrean sakelak hutsik. Eskerrik asko, esan nion oparia ekarri zidan morroiari, eta itxi egin nuen atea. Gailetak itxura arrunta zeukan, baina jan beharrean bota egin nuen. Gero motxila oheari lotu eta lo egiten saiatu nintzen. Gau hartan askotan esnatu ninduten ate joka. Baina ez nuen kasurik egin. Eta ordu amaiezinak erdi lo pasatu ondoren, egunsentiarekin batera motxila prestatu eta alde egin nuen toki hartatik. Agian gau hartako beldurra arrazoi gabea izan zen. Agian fantasma gehiegi neukan buruan, entzundako istorio beldurgarriengatik. Dena dela, ostatu hartatik urrundu nintzenean, sekulako lasaitu hartu nuen.